da, bi ezitzaile daude erabakoitzean jornada osoan. Horrek, umeak atenditzeko momentuan, Gipuzkoan iruditzen zaigu. Gero daukagu formakuntza, etengabeko formakuntza daukagu ezitzaile guztiok, partzuergoak eskinitakoak. Eta, gero gure kasuan Uztargin, zentroan dago, horregatik ezagunagoa da, jendeari egotortzen zaigu, baina belargunea dauzkagu oso importantea, jendeari oso importantea ditzen zaiona, gelak oso handiak ditugu, eta batez ere sukaldaria daukagu. Sukaldaria daukagu, janari ekologikoa, ekolapiko proiektua sartuta gaude, berak prestatzen du janaria egunero ume bakoitzak behar duena. Eta, berak esan du guztia, mugimendu libreari ematen diogu garrantzia, gure funtzionamendua horretan datza. Bitu lagun, azkenean jolas libreari garrantzia hori ematen diogu eta gero esperimentazioa eta hierrak eta horako bultzatzen ditugu. Aurreratu gabe beraiek uzten diegu egiten, beraiek egin dezaketena. Gu aurreratu gabe, behartu gabe. Zerrati zailo. Folietan dauzkaz